Zer ekarpen egiten ari zaizu Asilanek? Hau da, zertan lagunduko dizula, uste duzu? Bueno, pertsonaki nik uste dut oso aberatzaia ari dela izaten kursua geure burua ezagutzeko. Askotan bildur asko dazkagu eta ez dira kapaz, bildur horiek ateatzeko. Eta, bueno, kurso honen bitartez, bildur horiek nola atera, nola aurre egin, bizitzan dazkazu egoera desberdin, ez dakit, mina, bildurra, parra, emozioak baita ere, horiek nola garatu eta nola ondo bideratzeko, nik uste kursu hau oso aberazgarria dela izaten. Pertsonaki bestela,